Ongi etorri ikusentzuleok, hementxe gara Ordiziako Altamira futbol zelaian. Gaur Ordizia eta Añorga izango ditugu. Hementxe futbol zelaian, eta hementxe orentxe iritsi zaigu Aitor Madrazo, gaurko partida ikusteko. Esan bezala, Ordizia eta Añorga hementxe aurrez aurre izango dira. Aitor, ongi etorri, presaka. Bai, korrika eta presaka, barkatu, arratsaldeon. Lasai. Bueno, esan bezala, uste dut fase honetako azken partida dela, Ordizia eta Añorgaren artekoa, zer nolako partida espero dezakegu? Bueno, ezagita, aurrekoa kontutan hartzez padeu, espero detona, baina aurrekoa kontutan hartzen badeu, Hernanin jaso genduna eta gero, baina, bueno, espero motibauta gotea, nik uste zelaien abantaia igual agian daukeula, Añorgak zelaie bastante txiki dauketa, hau bastante handia da, hori notatzen dan, gero. Hortxe ikusten ditugu amaikakoak oraintxe, Ordiziaren aldetik, Pitu, Galpar, Arto, Aitor Altuna, Urtaza, Ugaitz, Kalbillo, Gorka, Aitor Armendariz, Oskar eta Asier Sanz. Añorgaren partetik, Eraun, Telmo, Natan, Unai, Mintxo, Merino, Ander, Aramendi, Urain, Manterola eta Odei. Esan bezala, azkeneko partidan Ordiziak 5-1 galdu zuen Hernaniren aurka, Aitorrek kontatu bezala, partida pixkat kaskarra. Eta aurrekoa ere, Bukarezpanago azkeneko biak galtzeti dator Ordizia, gaur behintzate egoerari buelta emateko gai diren. Eta Añorga bestetik azkeneko biak irabazteti datoz, 4. postuan dira sailkapenean, beraz, Ordiziak zerbait txukuna egiteko aukera duen gaur. Bai, aurreko partida emaitza ikusita, egizan Hernanik oso ondo jolastu zuen, baina, lehenengo 10-15 minututan euki genitun aukera batzuk ere, baina hemen badakizu, aukerak ez badia aprobetxatzen, gero beraietaz akordatzen gara, baina, nik espero dut gaur itxura ona ematea. Hortxe ikusten ditugu epaiak zelaier dira bidean, segituen hasiko da, Ordiziara baloia mugitzen bitartean, Añorga bitartean hor kolore hori fosforitorekin, behintzat, konfunditu ez dira egingo, beraien artean hori seguru. Hala, ematen du behintzat, bai, kolore, desde luego, urrutik ikusten da noitakoa. Eta, esan bezala, Ordizia 8. postuan uste du dela, sailkapenean, Añorga 4. postuan, baina, edo zer pasariteke partida batean noski. Eta esan bezala, Ordiziak azken bi partida galduta, dinamikari buelta ematen dion, behintzat, lehen fase hau txukun bukatzeko, eta Añorga bestetik jarraipena ematen saiatuko da, bere dinamika onari, azken bi partidak irabazi ditu, eta beste bat irabazten noski saiatuko da. Bai, eta ikusten dugu bezala, giroa oso ona, baina ikusten ari naiz haizea daukeula zelaian. Bai, ogoizea. Aberreztan jolasteko dabil, ikusi asko, ateko saketan eta agien eragin esan dezake. Eta hortxe, segituan jarriko da martxan partida, epaia itxaroten ari da zerbaiteri, agian puntu-puntuan emango dio hasiera. Eta orain hasi da partida, eta lehen baloia Añorgarentzako izango da. Hortxe, luze jokatu lehen baloi hori, ondoren defentsan Ordizia, ez du ondo despejatu baloi hori. Ireki orain ezker galera, baina ez du asmatu, eta baloia Añorgarentzako izango da. Aipatu beharra gaur ere zelaian juvenil bat badugula, Aitor Altuna, eskuin lateralean jokatzen ari dena. Ja, poliki-poliki jokalarik rekuperatzen, hala ere lesio pare bat izan genituen aurreko partidan ere, bingen erauskin ere lesionatu egin zitzaigun. Aber gaur behintzat danak osori bukatzen dugun. Hortxe orain
baloia airean, oraintxe jaitsi du baloia Añorgako jokalariak, baina galdu, ez bereskuratu dute, baina falta izango da etxeko taldearentzat. Esan bezala giro aparta gaur, eguzkia, haizea gogor dabil, baina temperatura aldetik eta giro txukuna, gozatzeko Bai, eta aproposa. zelai honek daukana da, ordizi daun aldetik ezkerregalean ez dala hainbeste somatzen haizea, baina beste hontan bastante banderina ibidatu ezkero ikusten dira hemengoak daudela Bai. jota zu eta besteak nahiko geldi daudela. Zurrunbilo antzeko bat sortzen da, eta ber. Baina ordizia orain erasoan, ez du asmatu pase horrekin, orain jarri egingo du. Urtaza zentroa, bida hor beste juvenila, Ander Calvillo. Zazpia ere. Erdiratzeko aukera duen pasearen autu egin du, orain erdiratu, ala nola, baina ez da oso nahi zen erdiraketa hori, eta orain Añorgak kontraeraso izan dezake, ez du. Luzea, oso luze. Atezaina aurreratu ikusi du, baina ez dakit aukera egokiena zen. Baloia ordiziarentzako izango da. Luze, jokatuko du. Atezaina ere gaurko honetan, bigarren atezaina dugu, pitu. Lehenengo atezaina agian minutu batzuk eman nahi dizkio Lillo, kontutan hartuta azkeneko partida dela. Bueno, Altunak moztu du oso ondo, Kalparsorok ikusi du Oskar, baino luze. Baiz, gaur ez dago ezer jokoan, ez? Ordiziaren partetik behintzat ez dago ezer jokoan. Añorgak ez dakit dagoeneko ziurtatu duen, sailkapena edo? Laugarren dago, baino ez dakit uste lauak... Lehen lauak, ez da? Bai, sarkatzen dirala, talde bakoitzeko lau. Eta besteak nik uste kopa antzeko bat ospatuko dela. Bueno, ikusi beharko. Hori noski partida amaitzean izango da, jardunaldia amaitzean. Baina ordiziak, hau zapore goxoarekin bukatu nahiko du. Gaurko partida irabazita etxean. Bai, gutxinez itxura onarekin bukatu. Hori da. Eta morala pixka bat gora igo, kopa jolastu ahal izateko edo. Behintzat, kirolean jarraitu eta urrengo urtean fundamentukin hasten bali magara behintzat, behintzat ritmoa galdu gabe oteko. Pandemiak ere pixkat treguatxo ere ematen digun datorren urtean ikusi beharko. Hori... Nor daki. Hori da. Hori aurre ikusi ezina da, baina bueno. Bai, bakunak eta aurreatzen bali madia, jungo gau betzen, baina ritmo honetan zail txamarra ikusten denik momentuz. Espero ezagun, eba. Artxe orain ordizia jokoan, luze jokatuko du atezainak. Ondo buruz horraztu baloi hori. Baloi hori jeistea lortzen duten. Oso ondo jaitxita orain. Baina ez du asmatu pasearekin eta Añorgarentzako aukera izan diteke. Ederra pase hori, baina luzegia. Intentzio hona zen, baina... Bai, haizeak ere horre bere zer esan eduki du. Lurreran jarri eta luze jaurtiko du hortxe pituren. Orain erasoan ordizia, aria barruan, baloia hortxe... Aitor, jokoz kanpo. Jokoz kanpo markatu du. Jokoz kanpo markatu du. Eta atezainak jokerrezpanago aterako du baloi hori. Momentuz aukera gutxi, partida nahiko lasai dago, ez dago inorren alde aparteko gauzarik. Hortxe luze atera du, Añorgako atezainak, orain baloiarekin dira kanpotarrak, kanpokoak. Eskuina galera ireki, luze alde zaldatu nahi izan du, baina atezainarentzako izango da baloia. Esan bezala, altu bota ezkeo haizek seitun laguntzen dio baloiari. Gaur agian beragotek jokatzeko hobeto. Hori da. Hortxoren ondo atera da pase horretatik. Pase luzea ordoa. Odaitor. Ez du harrapatu. Baina... Berriro ere, falta. Falta dirazitu bai. Aitor Armendariz, 9. zenbakiduna. 2 falta egin ditu aurrean segido. Gogotsu ibiltzen da jokalaria eta dana ematen du beti. Horrelako jokalaria beti eskertzen dira noski.
Eta orain luze jarriko duena, Añorgako atezaina da, hortxe kolpatu. Haizearen eraginarekin, luze. Ondo Añorgakoaren baloia kolpatu, baina atezainarentzako izango da arazori gabe baloi hori. Eta motzean jokatuko du orain. Eta ordizi atzean itxaroten. Kontraerasoaren bila edo, ibiliko dira. Luze jokatzen dute asko, eta igual agian horregatik Lillok erabaki du lasai-lasai itxoinatzen. Eta Añorgakoak luze jokatu nahi badute, kontuan izan beharko dute, haizea da bilela eta... Bai. Dagoeneko egin dituzte lauzpa bost pase, atezainarentzako zuzenean joan direnak. Eta orain, luze kolpatu du Pituk, ez du erraztea lortu, Ordiziako jokalariak, baina bereskuratu dute baloia. Atzera berrirorea, atezainarekin jokatu, eta honek luze joko du. Asier Sanz saltora, ez du irabazi baloia. Baloia ondo bereskuratu orain, Añorgak pasea ona da, kontuz, azkarra da, bisidua, baina luze joan zaio baloi hori. Defentsa eta tetzarainen artean ez dira ondo ulertu eta sustoa. Defentsa baina azkarrago. Joan Añorgako aurrelaria. Aurrelariak abantaia atera dio, naiz atzetik atera. Ia ez ustekoren bat izan dugu, baina luze joan zaio baloi hori, orain Pituk luze joko du. Orain baloi hori nork hartzen duen, Ordiziak eskuratu, baina falta izan da. Hortxe aukera, baloi bat arean jartzeko. Auto hori egiten badute bintzat. Haizeak ez du asko laguntzen alde horretan, baina badirudi baietz, area barrura sartuko duela. Ikusi beharko. Gaurko honetan ez ditugu jokali oso altuak, baina, buruz pare bat ondo juten diak baditugu, eta ber. Hortxe jarri oso kaskarra, beratik baina beraxago joan zaio baloi hori, baina ondo ikusi dorea Oskar iristen den, defentsa argi beri da, eta alboko sake izango da Ordiziarentzat. Luze atera dezake, ez motzen jokatu du. Gaur ez daukagu Otaegi ere lesionatuta dago, eta harrek atatzen ditu luze normalean, gaur ez dago, eta beraz beste sistema bat erabili beharko dugu bandetan. Hortxe, erasan orain Ordizia asmatzen duten hortxe erdiatzeko aukera, baina gaizki eman dio. Erdiratzea joan da, baina lekutara jontza jo. Indartuta iritsi da baloi horretara, eta ez dio behar bezala eman. Atezainak, Añorgako atezainak aterako du baloi hori, momentuz aukera garbirik ez. Nahiko lasaia momentuz partida. 9. minutuan. Ordiziak utx eta Añorgak utx. Hortxe luze, ondo buruz orain Ordiziako defentsa. Tunak. Orain baloia jeitsi beharra dute. Sanzenek egindako falta. Gaina bota zaio. Zelai erdi-erdian. Falta izango du alde, orain Añorgak. Luze jokatuko duela dirudi, ikusi beharko dena den. Motzen ere aukera baitu. Ezkerretara bi jokalari nahiko bakarri ditugu. Motzean ere aukera du. Luze jokatu. Ondo atera defentsa. Gorka Etxeberria moztu, ea Oskar duen, bizkordoa baina. Ez da iritsiko. Baina, behintzat, atezainak kanpoa bota dezan, presioa ona izan da, eta ber, orain honetan. Ordiziarentzat. Argibili da Añorgako defentsa atezainari baloi hori erraztu dio. Kanpora bota du, bintzat alboko sake bat atera du Ordiziak, orain Añorgak baloia bereskuratu du. Ireki baloi hori oso ona, ez dago jokoz kanpo, baina atezainarentzako arazori gabe. Horrelako kasko joango zaizkie luze, ez badute ondo neurtzen. Dagoeneko ikusi ditugu bari. Eta orain presioa Añorgaren partetik alboko sake izango da etxeko taldearentzat.
oso ondo motzean, ez zegoen bakar-bakarri zegoen, aurrera bota, baina Horren luze. luzegi ez du. Damazkigu minutu batzuk, honek futbola baino gehiago tenis partidu bat Bai, ematen bai. duela. Bai, ez dago aukera garbirik, baloia aldearetik bestera dabildantzan. Esan beharra dago ordizien gaur 11koan normalean gutxiago jokatzen duten jokalaria daudela. Nik uste dut Lillok aukera ematearren horrelako 11ko atera duela. Ez dauka ordiziak ja da klasifikatzeko aukerarik, beraz behintzat beti ilusia egiten die jokalari aurren titular bezala jolastea, eta bueno, nik uste dut aukera ona egin duela. Hortxe erdirak eta kontuz orain, aukera izan liteke, ondo atera du. Añorrako defentsak, retxazea ondo, baina ez du asmatu Urtazak, buruarekin berriro ere. Erori eginda, kontuz hor, hanka ugari ikusi dira horrean. Bai, hor ezagit, naspiloa sortu dana. Bueno, ez du zer adierazi epaiak, orain aukera Añorgarentzako izan liteke, ez dago jokoz kanpo. Zer egiten duen, bera bakarri doa. Ondo itxaron du, 10 zenbakiak, baino defentsak ondo mantendu du hilera, eta guain aukera orain, kontraerasoan. Armendarizek, Oskarri. Ezkerre galera ireki, hortxe erdiratu dezake. Hartok, iratu baina kornera izango da. Jokaldi polita, baina. Bai. Hortxe, aukera polita zen. Eta orain kornerra. Ez dakit. Zentralak igotzen dira, a ber. Hiru zutoinen artera ikusi dugu jaurtiketari oraindik, uste dut ez. Bat ere ez oraindik ent. Lehenengoa izan liteke. Asmatzen badute. 12. minutuan. Hor sortzen ari den. Bai, bastante. Nasketa hori, ez dakit ze lortu nahi duten horrekin estrategian, ea jakingo dute, baina. Hortxe erdiratu oso itxia. Berriro kornera, beste korner bat. Bai, beste aldetik orain. Bueno, ez da txarra izan. Erdirak eta oso ona zen. Itxia joan da, baina ez da. Bai, eta hemen aizea badiru inguru hortan ordizik nahiko favoren duela. Bai, aizea askotan, Olekotan agian itxi zentratzen duzu eta hartzen du porteria aldea baloiak eta arriskoa sortzen da. Bai. Bere desabantaia baditu, baina, aprobetxatzen jakin ezkero, abantaiak ere izan ditzake, aizeak. Eta orain, beste aldetik, bigarren kornera. Julen hartok aterako du, ezkertia itxia aurre ikusiko da. Motzean jokatu du, horraztu, ez du lortu horraztea baloi hori, beste aukera berriro sartuko du, baina ez zaio oso ondo atera. Eta orain defentsak atera, baina ordiziak luzegi. Bai, luzegi, eta guain kontraerasoa egon daiteke, luze atatzen du porteroak. Eta aizeak lagunduko dio baloiari horri distantzia hartzen, hortxe. Eta baita jaso ere behatzi gara, baina alde egin dio baloiak. Ordiziak izango da, okera espanako. Bain berriro ere ordizian gaizki ulertu abi jokalarien artean. Eta horrelakotan kontu zibili behar da. Aurrelariak ematen du abantaila horrelakotan eta. Alboko sakea, ordiziarentzat hortxe ondo atera, ez du faltarik adierazi epaileak, Añorgak baloia galdu du, eta orain alboko sakea beste bat, etxeko taldearentzat. Bueno, argi dagoena da, beroa pasako dutela jokalariak. Altamirak daukena eguzkia jotzen duenean nahiko bero pasatzen dela, eta badakigu, zelai artifizial hauek gaina bero hori mantendu egiten dutela. Eskerra behintzat aizea da bilen, ego aizea da, baina bintzat eskertuko da, pixkatxo bat. Ur ere magina eran beharko dute. Eta hor, aizea ikusten dugu, Lillo burrukan ikusten dugu alfombra jarri nahian, pista berria dugu, eta aizeak altxa du, eta botakin zapaldu ezaten jokalari jarrita dago, eta horrari da Lillo, ezinean, jarri eta beha gaizek kendu. Berriro ere mugituko da, seguraski, baina, bueno, falta orain, zela erditik, hortxe, luze, Añorrakoak jarri du, buruz ondo erdiratu orain, baina ez zegoen inor hor. Ariak motiparsea ona zen, intentzio ona zen, baina luzegi. Hala ere, hobe lukete agian partidu bitartean alfombrak atzerak enduta geroago berriro jarri. Ze, hola, hortxik, Lillo kexaka, ikusten dugu. Orain Pituk luze joko du baloi hori. Baloi hori buruz ez da iretsi, ordiziak eskuratu, ondo kontrolatu. Pase ona, Oskar iristen den. Bi dira ordiziako arean daudenak, baina defentsak
eta teko sake izango da. Ez dela, irten Ez, dirudi, bai, haizeak irtera da. ikusi duzu nola egin, Kornerra, bai, kornerra azkenean izango bai, da. azkenean kornerra. Kornerra epaiak altxata zuen, bandera. Eta beste korner bat, izango da. Bueno, momentuz behintzet ordizia gehiago iristen, Añorga baino. Horre gola ekartzen duen lehen bailen. Kornerra hauetan izan daiteke aukera bat, zen momentuz aukera gutxi dira, partidan zehar izan direnak. Kornerra baliotu dezakete, lehen gola erdiesteko, ba. Hortxe, erdiratu berriro nahiko labur, ona zen, itxia, baina ez du errematatzeko aukerarik izan, orain defentsak txapela politia jarri dio eta kanpora, ordiziarentzako alboko sakea. Hortxe, ez du asmatu, ez da alboko sake bat, orain gertuago. Bueno, momentuz eta 17 minutu pasa direla, badirudi jokoa Añorgaren aldean eramaten ari dela. Azken minutotan mintza bai. Dagoeneko 3 korner ikusi ditugu, orain beste erdiraketa bat, arriskutsua, Atezainak argi, ojo kontraerasoan. Bueno, itxoikia erabaki du Atezainak. Nahiago izan du lasai egon. Ez du argi ikusi, eta luze joko du. Sekulako distantzia hartzen du haizearekin, hortxe buruz ondo urrundu baloia ordiziak galtzuen moduan, eta orain baloia galdu du. Armendarizek. Añorga ezkerregaletik, lasai joko antolatu nahian orain, ez da bainor, baina ez du oso ondo urrundi baloi hori, ordiziako defentsak orain berreskuratu, beste Luzek alparsoro, baina ez dago inor hor. Beste kolpe bat. Orain zelai erdian Añorga baloiarekin iskiriki eskuine galera, erdiratu egingo du, baina buruz ondo moztu du erdiak eta hori. Oier Urtaza moztu du, eta guain Ugaitz Serrano kanpora, ea Oskarrek zerbait egitea lortzen duen, bakarrik dago, atzea pasabarko du. Ondo egin du. Eta berriro hasi, altunak luze. Ez zegoen inor hor. Baina alboko luzegi. Bueno, 18 minutu oraindik ez dugu. Jaurtiketarik ikusi ate barrura hiru zutoinen artean, aukerak bai, baina errematerik ez. Orain baloiarekin borrokan, alboko sakea, ordiziarentzako beste bat. Hortxe aterako du. Ondo bilatu du. Baina orain Añorgako defentsak sarrera itxusi xamarra. Plantxa utzi du hor. Bai, plantxa utzi du. Eta ez dio hori atera, bai, ez da izergatik. Bai, ez da oso urruti ibili. Ez da oso urruti ibili. Ez du intentzio txarrekin egin, baina bai. Añorgak luze jokatuko du orain. Eta horrela ese daba partida, alde batetik bestera, baloia luze, baina aukera garbirik ez. Hor, bularrarekin edo besoak inaman duen, oso gesto arraro egin du. Ugai zentrala aurrera, pasea oso ona. Eskuine galetik, ez dago jokoz kanpo. Erdiratu egingo du orain, ez diraketa txarra, azpitik. Azpitik saiatu da, esan bezala izea dela eta agian pentsatu du, baino ez zaio oso ondo atera. Intentzioa hona zen baino, Oskar hor zegoen zai. Eskoetan horrelakotan ez dakizu gora bota ezkeo agian pasatu, haizekatik, beratik bota ezkeo pasatu dena, baina bueno. Eta beste korner bat orain ordiziarentzako. Lau garena. Dagoeneko lau atera ditugu, ez da txarra. Beste aukera bat, baina aprobetxatu egin beharra daude. Jokoan ez bada behintzat, baloi geldian aprobetxatu beharra dago. Eta orain, laugarren kornerra aterako du ordiziak. Orain honetan badirudi igual irikixego aterako duela. Bai, itxia baitere. Eta hortxe... Baina horrelako hiru egin ditu eta ez da etekin handirik atera. Lurrean da, inartuta, ez dakigu ze pasatu den. Oskar erauskin dela badirudi.
Ez dakigu zer pasatu den. Baina pituk orain kanpora bota du, lurrean baita. Ordiziako jokalaria. Aurpegian edo buruan edo eman ote dion. Ikusteko aukerari dugun. Bai, ez du somatu. Bai, Oskar da, altxatzen da, ez du... Bai, esaten dio begian jaso duela kolpea. Baina, bueno. Hortxe ikusten dugu jokalariak ura daten, esan dugu, bero asko egiten duela gaur. Hidratatu behar da, gorputza. Bai, Partida ez oso hori dakit, bukatzeko ura baino gehiago, isotonikon bat Bai, edo Aquarius edo, bueno, holako. hartuko duten. Agian Igarira hobe bat. igual gaurko egun honetan. Gero bestela amaieran kalambreak eta Bai, sortzen dira. Hor ikusten dugu Oier Urtaza lurrean baita ere. Ezagigu txonkatilen edo mina duen. Badirudi bai, zokarduran bat edo izango ote duen. Bueno, partida era bat galdetu zaigu orain. Bai, eta jokalariak aprobetxatzen, ura erateko. Eta ondo etorriko zaie, esan bezala, bero asko. Bai, gu hemen barrun gaudela ere somatzen dugu, beroa. Eta hemen ez da bilaizerik. Hemen ez dago aizerik, baina eguzkirik ere ez. Hori da. Bueno, aprobetxatu behar da, bihar euria dator. Alaxe diote, bai. Apirila euri azpian bukatuko dugu. Bueno, eta badirudi beharra dagoela. Aspaldian ez digula euririk egin eta... Hori egia da. Euri beharra badago. Gartxo, bai, aiokoan orain berriro ere. Ea, osatzen den, Ordiziako jokalari ikusten duguan, alboan orain Mar jokalarire eginda etxeko taldea. Bai, badirudi aldaketa egongo dela. Ez dauke badirudi sartzeko intentziorik, Oier Urtazak. Bai, ez dakit. Pedro delegatuarekin badijo, eta Xabier Altuna dugu beroketa ariketak egiten. Beraz, badirudi aldaketa egongo dela. Izterrean edo, hor, ez da non ikutzen den. Izterra edo txonkatila zer izango den, lehen txonkatila zirudien, baina auskalo. Bueno, ikusi beharko, ea zer duen, ea gauza hondirik ez den, orain buruz ondo, Altunak moztu du. baina bere eskuratu baloia Añorrak orain ezkerre galeti doa, erdiratzeko aukera izan lezake, Pase lurretik oso oso ona, pase bikaina, eta gola erdi hutsa egin du gainera. Bai, haze gol Baina xelebrea, gola behar zuen da gola izan du. gaizki rematatu du, baina barura Gaizki, bigarren, sare baina- barura, baloi hori ezkerrarekin jo dio, gero ezkerrarekin jo dio, eskubian eman dio, eta orduan sartu da baloia. Bai, Arraroa izan da, baina oso arraroa izan da, baina pasea, zoragarria pasea, bakarri pasea, zegoen. Pasea bikaina izan da. Eta defentsen artean sartu da aurrelaria. Ikusten dugun berriro ere gaizki errematatu du, baina zortea izan du. Bai, baina Nik uste- horiek ere balio dute. Bai. Oso ona, Pase bikaina, pasea, uste ezkerrari dut eta eskubian eman dio. erdi hutsa egin Bai, du gauza arraro bat egin du, baina Xelebrea. defentsen artean oso ondo sartu da, eta Gaizki errematatu du. utxeta bat. Hautxeta bat, bai, iritsi da lehenengo errematea uste dut. Hiru Badirudi, zutoinetara, bai, eta badirudi Ordiziko itxura hori hartu dela galtzen hasi, eta gero ea bestetan bezala etxean mintzat erremontada daiteko aukera dagoen. bueno, utxeta bat, 24. minutuan lehen gola iritsi da, lehen errematea hiru zutoinen artean, gaizki errematatuta gainera, baina, bueno, sare barrura. Utxeta bat. Eta bai, Urtaza ikusten dugu bueltatu egin dela honea, ez da berriro sartuko, eta Eta Xabier Marrekin, Altuna prestatzen, irtetzeko. Ordizia Marrekin zen. Bai, Xabier Altuna erdi aldeko jokalari izaten da, eta lan asko egiten duena. Ea, ber somatzen den, eta aurrera pauso bat ematen dugu. Añorga orain atzetik jokoan erasore matera ekin nahian, eskuine galdera ireki, luze jokatuko du orain, pasea ona da, erdirak eta atera dezake, ez, ondo berreskuratu, ondo tapatu dio, Osan zorro egon da. eta falta dirazi du, edo, uste dut. Ordiziarentzako izango da baloi hori, eta segituan aldaketa izango dugu. Ea burua altxatzen dugun, eta honek ez digun batera afektatzen. Oraindik 25 minutu besterik ez, eta Bai, asko geratzen da. momentu zamarrekin, baina, bueno, denbairen aber Altuna ateratzen den. Antxe sartuko da 11. Eta Marrekin iritsi da, Añorgaren gola. Luze pituk. Baloi hori buruz Añorgako jokalariak, baloia jetxi, atzean jokatu, honek agian luze joka dezake, ondo pase hona egin du hor. Atzean jokatu Artezainarekin orain.
Ireki edo luze, ez erdian jokatu du. Orain Añorga bai jolastuko duela lasaiago, abantaila lortu du. Hori da, eta oraindik ere Eta baloia dira. Eta hortxe ikusten dugu prest sartzeko berdegunean. Alik eta azkarren. Xabier Altuna, taldeko veteranoetakoa. Baina, esperientzia pixka bat ondo gitorriko da. Bai, eta langilea gaina. Falta orain Gorka Etxeberriari, falta egin diote. Eta ordoa, Xabi Altuna aldaketa eskatzen ari diria. orain txeritxiko da aldaketa hori. Marrekin jokatzen ari zen, ordizia duela minutu gutxi batzutatik, eta orain txe, 11arekin berriro ere. Bitaldeak parekatuko dira. Bigarren zenbakiarekin, Xabi Altuna. Beste aukera bat orain luze jokatzeko, ea, area barruan jartzen duen edo. Hortxe da, motzean jokatu du, berriro ere itzuli baloi hori, orain jartzeko aukera politia du, ea ardiratzeko aukera Altuna duen. lehenengo baloiak iguitzen. Aldoko sak izango da. Zentxarra, intentzioa. Alboko sakia orain, ordiziarentzat. Hortxe oso ondo bakar-bakarri da. Ea ardiratzeko aukera izaten duten orain, bikain Alparsoro, atera da pase hortik, oso pase politia. bikaina, ez dago inor. Luze ez dago Xamar, inor, Sanzek, ez. Eta alboko sakia izango Bueno, da. osaka, bueno, ez da txarra izan, baina joan egintzaie bi ordiziko jokalariei. Baina, bueno, intentzioa behintzat, eta hor gaude, ea zorte pixka daukagun. Zelaiaren bestaldetik aterako duen ordiziak, badirudi luze jokatzeko autu egingo duela, hortxe, aurrazteko aukera duen baloi hori, ederki, baina ez dago inor, eta beste korner bat, kornerra izango da. bosgarrena. Bosgarren kornera ordiziarentzat, aprobetxatzeko Gorka aukera duen. Etxeberriak aterako du eskubiarekin. Badirudi intentzio argia dela, baloia barrura. Bai, oraingoan asmatzen duten, bosgarrena du, etxeko taldeak, hortxe, baloia itxia oso ona, baina bikain atera du, Ondo, bai. eskuarekin atezainak, eta orain buruz ez du oso ondo Harto berriro dira, baina ez dago inorre, ez dago inorre, Armendariz. Ja, baloi hori jetxi, Zerbait egiten duen, ardiratzeko ondo aukera sartu izango da, du, ondo. Eta pasearekin ez du asmatu, Kendu dio, oraindik ere baloia Kalbillok. ordiziaren hanketan Eta da. kornerra berriro? 6. kornerra. Kornerretan behintzat irabazten goatz. Bai, hori seguru. Ez da seinale txarra galtzen, baina bueno. Bai, aukera sortzen ari dira. Bintzat kornerren bidez, baina horiek ere asmatu beharra daude. Ja, ba. Hartok aterako du berriro ere. Ja, orain honetan luze batatzen duen. Hortxe berriro ere nahiko, bueno, Oso itxia, luzexeago, bezain baina ondo. itxia. Altuna berreskuratu du. Baloia ondo, atzean jokatu, honek erdiratu dezake, erdiratu egingo du, baina ez da oso nahi izan. Orain buruz, baloi hori airean da, luze jokatua Jokoz Kanpo zegoela zirudie, Bai, baina bai. pituk badez badere, Bai, Jokoz baina kanpo, altxatu do. Piturentzako izango da baloi hori, 29. minutua, ordiziak huts, Añorgak bat. Hortxe, baiek. Baimena eman dio batezainari, luze jokatu, pituk, area barruan jarri du, baina oso ondo babestu du baloi hori. Horretik sartzen saiatu zaio Kalbillo, baina ondo babestu dio. Eta atezainak aterako du orain, inongo presari gabe. Motzean jokatu du, Izkor. Eta orain alde batetik bestera mugitzen lasai presari gabe, Añorga. Txika bat aurretik baita, pase ona sartu dio. Eta ondo orain. Ez dago falta. Badirudi ez dela ezer egon hor. Oso ondo kendu dio. Altuna, Bai, baina Altunak. pase etzaio ondo atera, Etxeberriak gora. Ea Oskarrek zerbait atatzen duen. Besteko aukera duen, baina defentsak eman dio buruz, orain bereskuratu ondo baloia ordiziak. Ea kontuz orain, baloi hori apurtu dio, epa, ez du zera bidea zepaiak, eta piturentzako baloi hori,
beste aldean jokatuko du Motzean. Bederatzigarren zenbaki jokalaria kanpoan, kolpe bat buruan hartu duela dirudi. Baina, bueno, osatu da, Bai, altxatu da. Kaskarreko emate do. Bai. Sartu da. Zelaian berriro ere. Mareatzen ari ote den edo. Bai. Delegatu, ordiziko delegatua juntzaio, ea ondo dagoen, da bueno, badirudi baietz, tragotxo bat hartu, eta martxa. Eta baloia jokoan da, Hortxe, ez da asmatu pase horretan orain Añorgak du baloia. Zelai erdian baloia ukitzen. Badirudi Añorga hasi dela pixka bat jokatzen goain. Eta pasean ez dira ulertu orain, Piturentzako atzera baloi hori. Eta Urtaza jundenetik, Altunak ezkerreko hegala hartu du. Eta Luze orain ezkerre galera, luzegi joango zaio agian, ez, pasea ona zen. Bi aldeetan, bi Altuna. Baina alboko Gazteena eta helduna. Xabi Altuna, eskubian, eta Altuna gaztea ezkerrean. Aitor Altuna. Alboko sakea luze jarriko du. Hortxe horraztu buruz, aukera izan liteke, ondo atera du baloia, orain aria kanpoan da. Ona sartu dio baloi hori, aukera remotatzeko, eta joan egintzaio, gutxigatik. Jokozkan poskatzen dute Añorgakoek, baina badirudi ezetz. Rematea gutxigatik, ora joan zaio. Hortxe aukera. Esan behar dugu, iruzutuen tartean baloi bakarra ikusi dugula, eta barura sartu du. Hala nola, gaizki errematatuta, baina sarre barura bidali du. Añorgako aurrelariak. Orain ondo gorputza sartuta. Barruan baloi hori, ez da irten. Kalbillok presioa egiten duen. Atezainarekin jokatu. Honek bestaldera edo luze. Presioa Kalbillok eta gutxigatik ez dio lapurtu baloia, hor atezaina oso lasai ibili da. Bai, lasai aukeran. Eta orain aukera, hor, pasea. Moztu Galparsorok. Pase hona zuen, eskerrak moztu duen. Orain zelai erdian baloia Añorgarentzat. Presioa Ordiziarena, orain atzean jokatu. Añorgak orain pase txarra da. Eta atezaina entzako izango da baloi hori. Eta luze. Orain pasea ona da, aukera erdiratzeko du, edo zertarako. Hortxe pasea. Altunak oso ondo defendatu du jokaldi hori. Oso ondo kendu dio. Ez ezala galdu orain, pasea erdira. Pasea ona hori, baina Sanzek eta falta. Falta izango da eta epailea Añorgako jokalariaren da, lasaitzeko. Badirudi protesta egin duela eta azkenekoa esan dio. Iagorik ez. Ordiziak aterako du. Zelai erditik. Eta itxura guztien arabera. Luze. Hortxe ezkerre galera ondo ireki du. Erdiratu lehenengoan, baina oso gora joan zaio baloi hori. Epa, hortxe biankak talka egin dut elkarren aurka. Orain baloia airean da. Min hartu du Galparsoro, baina atzera korrik egin behar. Jokozkan poskatzen dute. Baliteke. Baiak ez du altxa. Gustu zegoen. Eta orain Motzean atera du. Ordiziak bilatu beharra du. Berdinketaren gola lehen zaten iristema da, hobe. Hortxe erdiratu, aukera polita izan liteke, baina ondo atera du defentsak. Pase hona Euskarrek zer egiten duen. Erdira Sanz bakarrik zetorren, baina ez du... Bigarren Zutoinora egin nahi zuen pasea, baina ez du asmatu. Pena bat. Otako batean zerbait lortzen duen Ordiziak. Luze jokatu orain, Añorgako atezainak, buruz ez zangarekin. Baina atera du, baloi hori orain konduz berreskuratu, arriskutsu izan daiteke, pasea ona zen, eskerrak moztu duen, eta Pituren eskuetara baloi hori. Orain Motzean jokatu. Jokaldiren bat atzetik hasita zerbait lortzen den. Bartolak atzean jokatu, ireki ezkerre galera. Berriro ere bueltan, atzean. Orain baloia jokatzen.
Ordiziako taldea aukera garbien bila, pase garbien bila, hortxe ona aukera hori ez dira ulertu. Ez dira ulertu. Nor garetzak aukera orain, kontraerasoan kontuz ez dago jokoz Ez dago kanporik, jokoz kanpo. bidoaz, bi baten aurka, zer egingo du, bakarri jokatuko te du. Eta hor ere, trabatu eginda. eskerrak ez dula Trabatu idea eginda. honik euki. Urduri jarri da edo, eta ez du aukera ona egin. Amantaiak itzi joan, baina aukerak eta ez du ona egin. Paserako aukera zuen, errematetzeko ere bai, azkenean hortxe, hanka tartean mantendu du baloia eta ondo kendu dio Ordiziako defentsak. Orain baloia jetxi, Xabier Altuna burua altxatu. atezainarekin jokatu, piturekin. Honek ireki, ezker galera pixkanaka. Ba ez, eskuinera jokatuko dute. Eta oso ondo orain presio horretatik. Atera nahian, orain bai ezker galera. Jokatu atzera berriro ere. Ordiziak orain jabetza gehiago du. Eta alboko sakea. Azkar atera du, ea Azkar xantz atera iristen den, ez Baina ondo, defentsa bosta iritsi argi da ibili da. lehenengo, eta alboko sakea. Beste alboko sake bat, kasu honetan aurrera xeago. Zortzi minutu lehen zatia amaitzeko. Luze aterako du, Luze. Ez da oinor hor baloi pantalla guztia arrasteko. 6 zenbakiarentzat. Eta atzean jokatuko du, ez utzi egingo du baloi hori ateratzen, beste alboko sake bat, orain bai atzean jokatuko du. Honek eskuinera irekiko du. Gorka Etxeberriak zer egiten duen. Etxe, Altunak pasea bilatu. Oskar Muntzean, baloi bila, oso ondo sartu da, baloia intentzia oso ona, ona, ea Kalbillo intentzioa zer egiten aukera duen. du. Jaurti, Xua behar juntzaio, bueno. ez du indartsu Kalbillo Jaurti. intentzia ona bai, baina kolpeatzaio oso gorratera. Oskarrek egindako jokaldia polita. Luze orain eniorgo bat ezainak, oso luze, ez da iritsi eta alboko sake izango da. Urdiziarentzako 7 minuturen faltan, lehen zatia amaitzeko. Utxeta bat, aniorgaren mesedetan. Motzean orain Eta alboko sake agian hori, bi aldiz edo igoko ziren, iritsiko ziren Ordizien areara, baino bai, baina asmatu dute batean. asmatu dute, eta Eta bueno, asmatu edo. dagoeneko 5-6 korner, baino ez dugu asmatzen. Baloiari gaizki eman dio, baina bueno, sartu, eta horrek kontatzen du. Altuna Hortxe, Kalbillo aukera hori, orain, ea, jokoz kanpo, jokoz kanpo. eta berriro ere badirudi luze aterako dela atezainak. Inorrak ez du inongo presarik. Txeta bat doira azten. Eta luze joko du. Inorrak bat zainak, oso luze, aizearen laguntzarekin. Epa, hortxe aukera, Eskatu ez da sartuko. eta batek utzi bestek eskatu eta sartu, eta bigarrengo disgustoa gertu ibion da. Defentsak atezaina hortxe zebilela uste zuen, baina Gaizki ulertu uste bat baina edo. urrutiago zegoen. Pitu. Alboko sakea Añorgarentzat. Hortxe oso ondo. Laguntza topatu du. Presioa orain Ordiziaren partetik. Luze, eskuine galera ireki. Aloi hori, alboko sakea ez. gaizki ikusi dut. Ojo Aukera izan orain, liteke, ondo Piturentzat. pitu. Argi ibili da hor. Eta orain Betik jokatuko du, Motzean. Galpar Sororentzat. Epa, Bestaldera luzegi, ea Altuna iristen den, Pase kaskarra, iritsi da justu-justuan, eta suposatzen dut berriro ere justuak, urduritasuna izango te da, edo Hortxe atezainarekin, Berriro honek ere. ireki edo luze, ireki beharra du, azkar, eta honek, bueno, hori ikusita presioa, eta ondo atera dira presiotik, aukera orain Kalbillok Ordiziarentzat, falta da hori, ez du adierazi zer epaiak, jarraitzeko esan dio. ez du ulertu, ez dira ulertu hor, luzegi. Eta alboko sakea, 5 minutuen faltan, lehen zatia amaitzeko Añorgarentzat, utxeta bat.
konzentrazio falta pixka bat egon da horratzean, eta susto pare bat izan ditugu. Ea berriro ere gurera bueltatzen gehan. Ba. Orain Añorga erasora pasea ona zen, intentzio ona zen, baina suabe aukeran. Orain aukera pase luze alboko sakea Ordiziarentzako. Artolak aterako du baloi hori. 4 minutu, ez dut uste asko luzatuko duenik. Bueno, pixka geratu da, partida. Bai, Bueno, horre lesioa izan dela eta minutu bat pare bat. ordo Aitor Armendariz, baina ondo itxi diote. Ondo itxi diote eta izango da. saka bai. Minutu bat, pare bat minutu agian mango ditu. Zortxe lesio izan dugu, gero momentu baten geratu zego, partida pixkatxo bat. Atezainak luze joko du. Oraindik ere beroa nagusi, haizea badirudi pixka geratu dela. Bai, tarteka Bai, boladak etortzen da, bai. etortzen dira, baina orain lasaixiagoa dago aintzat. Ondo babestuta baloi hori, Artolak eta alboko sakea izango da. Kasu honetan Añorgarentzat. Hortxe motzean jokatu nahi zuen, azkenean ez. Orain bai, eta nola atera den hortik. Nola atera duen. Eta falta, bai, hautsi egin dio kamistatik. Gorkari. Eta pituk aterako du. Baloia besten jakin izan du, hor arriskuan zegoen eta pituk motzen. Motzean jokatzeko auto egiten ari dira, Ordiziarrak. Baloia jokatzen atera nahi dute. Eta egia esan presiotik ateratzen nahiko ondo ari dira. Orain pituk beste aldera jokatuko du. Zabaldu ezkerre galera. Honek ikutu berriro ere atezainarekin. Luze orain zelaier dira buruz ondo bideratu du baloi hori. Nahi gabe eman dio buruan baloiak, ez zuen espero hori. Atezainarentzat, atetik atera. 2 minutu besterik ez, lehen zatia maitzeko, agian luzatuko dut zertxo bait. Eta Añorga presarik ez du. Demora gortzen saiatuko da, inongo orain aukera, area kanpotik jaurti, ez da txarra. Ona pitu, ono geldiketa. Geldiketa ona zen. Ez dakigu barru haute zigoen edo ez, baina bada espada ere ondo egin du, ikutu egin du. Geldiketa etzen txarra. Ez, geldiketa errepikapenean, ez da paia baloia pasatuta zegoen. Uste dut, ez da lehen kornera den. Bai, Añorgarentzat lehenengo kornerra. 43 minutuan, pentsa, Ordiziak izan ditu, 6 edo lehenengoa Añorgarentzat. Hortxe, erdiratu, ez da Añorrek ez du errematatu, orain hankarekin kontuz, eskuinetik joan da. Lehen zati aia agortuta, luzapenak minutu bat edo irango du agian, baina askorako ez du emango, lehen zati honek. Eta pituk luze jokatuko du orain, ez baitako astirik askorako. Ea ondo atera defentsak orain. Ugaitzeko luze botako du. Orain luze jokatu dago. Aitorrek zeiten duen. Ez dago askorako, hortxe ezkerrean bakarri da, pasea. Harto, baina oso luze baloia, oso luze. Atezainentzat abantaila osoa. Eta kontuz hortxe, mina hartu, ez ondo dago. 45 minutuak betetzeko segituen beteko da, zertxoit gehiago emango du. Oraintxe bete dira, ea zenbat luzatzen duen, erlojuari begira, epailea. Luze, minutua bintzat emango du. Orain despistatu gabe. Ez du sondo atera baloi hori, Añorgak du jabetza orain. Zerbait atera nahi du, alboko sakea ondo atera du, Añorgako jokalariak. Etxeberriak eskatzen zuen alde batera, baina Añorgaren alde.
alboko sakea orain Añorgarentzat, lehen zatia amaitzear den honetan. Ez dut uste askoz gehiago luzatuko duenik. Ez nik uste hemen jokaldi hau amaituta segituan Orain suposatzen dut falta atera eta ez dela asko luzatuko. Beste pixkatxo bat utziko balu ere enduk harrituko, baina zertxoa geratu baita. Eta orain hausi izan diteke azkenekoa. Zerbait ateratzeri duten, hortxe, ez dakit estropuz egin duen uste dut. Nik uste baietz. Eta orain aukera. Pasea bazuen hor, baina berak jokatzea erabaki du, eta agien ez da erabakirik hoberena izan. Iristen den pitu, ondo aterankarekin, orain bai, amaitu da. Orain bai, amaitu da. Ea bigarrengo zatian ordizi intentsitate pixka gehiago gine ateratzen den, ez da gaizkiari, baina ateari begira ez dago zorterik. Hutxeta bat, lehen zatia amaituta, aukera gutxiko partida, korner ugari, ordiziarentzat segi izan ditu, Oker Espanako, eta, Añorgak ez du aparteko aukerarik izan, bat izan du, 3 zutoinen artean mintzat bat jaurti du, eta hala nola eman dio gainera baloiari, baina baloi horrek barrura egin du eta horre balio du. Sare barrurako bidea hartu du, eta horrek ere balio du noski, hutxeta bat, Añorga aurretik markagailuan. Guain ondo ura eran, reflexioaren bat egin eta bigarrengo partea indartxu guazten diren. Esan bezala, lehen zati amaituta, hutxeta bat, jokalariak aldagaletara bidean, estrategia aldatzeko hitz egin beharko dute, besterik ez, atxedentxo bat egingo dugu eta segituan itzuliko gara, bigarren zatia zuei kontatzeko asmotan. Ondo izan, gero arte. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera gara matzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
itxintzai agatea. Ongi etorri ikusentzuleok, bueltan gara, bigarren zatia segituan hasiko da. Añorgak utxeta bat aurreti da, markagailuan. Eta hemen giro apartak jarraitzen du, haizeak ere jarraitzen du. Utz egiten, eta esan bezala, Ordiziak utx eta Añorgak bat bigarren zatia. Momentuz aukera askorik ez du izan, lehen zatian, korner ugari, batez ere Ordiziarrentzat. Eta, bueno, hiru zutoinen artean, erremate bat pare bat ikusi ditugu. Eta horietako bat asmatu egin du. Kanpoko taldeak gaizki jaurtita, baina baloia sare barrura bidalita. Bautxeta bat, eta jarri da baloia jokoan. Berea Liok zer esan dien, badirudi momentuz aldaketarik ez dagoela. Aurreko zatian lesio batik egon duen ura, baina ez dakit badirudi jokalari pare bat beroketariketak egin behar dituzela, baina momentuz ez dago aldaketarik, Ordizian behintzat. Ikusiko dugu zer uzten duen bigarren zati honek, orain Ordizia atzean baloia mugitzen, alde batetik bestera. Esan dugu aukera gutxiko lehen zatia izan dugula, ez hori, ondo, baina falta izango da. Baloia ez dela irten zirudien. Bai, ez da irten nik uste. Eta etzen jokaldi txarra, baina falta txoren motzean atzera jokatu, orain duze eskuine galera ireki, oso na baloi hori, ardiratzeko aukera duen, ondo atera orain Añorgako defentsak luze, buruz horraztu, baina baloi hori Ordiziako defentsak ondo atera du, orain bikain Añorgako defentsa, baloia luze gota, baina galdu egin du Ordiziako jokalariak. Ireki egin nahi izan du, berreskuratu egin du baloia Añorgak, eta orain atzean jokatuko du. Pixka bat antolatzeko joko antolatu nahian. Atzera, atezainaren hanketara honek ala moduz luze jokatu, ez du baloi hori antolatzeko aukera izan, Ordiziako jokalariak kontuz orain. badiruena da Asier Sanz eta Xabi Altuna tokiz aldatu ditula Lilok. Asier Sanz ezkerreko galean lateral bezala jarri du, eta badirudi Altuna bere postu naturalagoa da, hor zelai erdian. Beraz, lehenengo zatikoa izan da pixka bat hori bukatu arte, eta guain ja bakoitza bere tokian jarri du. Ea horrek bere tekina ematen duen. Orain Ordizia piturekin jokatu du honek luze. Baina buruz, ez du ondo atera orain Añorgak. Aitor Armendarizek hartu du, ea zerbait ateratzen duen hortik. Are ertzean zen, baina ez du erregatean asmatu. Eta orain Añorgak aukera, ondo atera dira hortik. Bestaldera erekin luzegi. Eta Ordizia bereskuratuko du baloia, baina pazientzia gehiago behar du Ordiziak, ala ere Kalbillo borrokatu du, eta baloia bereskuratu du, gutxikatik ez du jaso, baina defentsa ondo egon da hor. Lapurtu dio defentsak, baina orain ez dira ulertu, baloia. Lasaitu egin du jokaldia Etxeberriak, atzera. Baloi ugari galtzen ari dira orain, bitaldeak. Baloia jaberi gabe dabil, alde batetik bestera. Eta orain Ordizia pixka bat, jokoa lasaitu nahian pixka bat, gauzak ondo egin nahian. Pituk motz jokatu ezkerregalean orain, berriro erdira. Honek luze, lurretik, pasea ona orain. Ondo ezkerregalera ireki. Armendariz iristen den, burua altxatu behiratu, Sanzemendu atzean, lagungarri. Hortxe motzean jokatu du, honek erdiratu dezake. Honek ere pomotzean jokatu. Hor erdiratzeko aukera izango du. Orain bai erdiratu, baina ez dago inor. Buruz ez du ondo atera, Añorgako atzelariak. Pasorok utzi egingo du, kornerra da. Kornerra, partiduko zazpigarna, bigarren zatiko lehen kornerra. Kasu honetan berriro ere, Ordiziarentzako. Nahiko nuke, hainbeste korner atera eta bate etekinik ez ateratzea.
Orain gonten ere badirudi haizea ordiziarra dela, orain gontan badirudi hango banderinan favorean ematen duela, baina gelditu egin da orain haizea, baina aurrealdea ematen duela dirudi. Baina, zazpigarnean asmatzen duten, ez du ondo atera, Somotz joan zaio baloi hori, eta inorrakoak, Albokosak ere ez daterako. Horrelako jokaldei ez badiegu etekina ateratzen. Eta inorgarentzako izango da Albokosakea, zazpi korner izan ditu, etxeko taldeak ez du batean ere esmatu. Eta kornerak ere aprobetxatzen jakin behar dira. Lehen 5 minutuak jokatuta, Albokosakea hortxe atera, Añorgak, baina berreskuratu du ondo Ordiziak orain, atzean ikutu, ireki ezkerre galera. Honek luze, pasea hona da. Aitor Armendariz, zerbait politia egiten duen. Zerbait ateratzeko aukera duen, erdiraketaren bat edo. Ez tosmatu orain, baina defentsari Albokosakea. Erresagoa da lehenengoan jolastea, horrelakoatan ibiltzea baino. Kornerra behintzat ekidin du, Añorako defentsak eta Albokosak izango da, Ordiziarentzat. Ea luze edo motzean jokatzen duten. Luze, baloi hori, ez du horrazteko aukerarik izan, berreskuratu ondo. Estroputz egin duela zirudien Oskarre, baina hor dago, baina ondo atera du buruz. Bakarrik harto, jetxi baloia, Orain luze aldamenera, baina eskuinera zabalduna izan du, ez dio ondo eman, baina, bueno, baloia hor txare hartzean da. Orain aukera Añorgarentzat, kontuz, hortxe bidoaz, baten aurka, pasea bikaina, bakar-bakarri da atezainaren aurrean, eta bikain pitu. Hankarekin, eskerrak. Bikain pitu orain. Añorgak 3 aldaketa egingo ditu batera. Eta Añorgak aurrelariak aukera parea bada galdu du. Bigarrena sartzeko, belik eta bikaina piturena. Bizirik uzten diona, taldeari hortxe errepikapena ikusten dugu, bikaina geldiketa hori, futbol salako geldiketa izan da, hanka zabaldu. Oskar baloiarekin orain. Eta aukera Ordiziarentzat. Erdirak eta itxeko intentziarekin, baina oso gaizki joan zaio. Oso gaizki eman dio. Baloi horri, aldaketa hirukoitza. Ez dira askotan ikusten, eta hortxe, 3 jokalari aldatuko ditu. Añorako taldeak. Eta lasai hartuko dute aldaketa noski. Ingo presari gabe. Baina, aldaketa honekin jokoan zein eragin duen. Ikusi beharko. Luze joko du, ez baitago inor atezainetik gertu. Añorako atezainak luze kolpatuko du baloi hori. Buruz, orain Ordizia berreskuratu, ondo ireki. Defentsan oso ondo jarrita daude Añorgakoak, eta kontuz orain baloia laportu, baina falta adierazi du. Orain honetan berriro ere luze botatzen duten, badirudi hemen bakarrik du ezkerretara, Asier Sanz, baina badirudi barrura sartu nahiko dula baloia. Orain arte olako jokaldietan ez dugu suerte handirik izan. Ezkerrera ez du begiratu ere egin, erdiratu egingo du. Ea ba, aukera hor, ondo, atezaina argi beri da. Atezaina oso ondo atera da, argi ikusi du. Eta baloia barrura bai, baina inungo etekinik gabe. Motzean jokatu. Honek berriro ere atzera. Zabaldu egingo du eskuine galera orain. Honek jokatu Mabiarekin. Honek luze pasea ona da, ez dago jokoz kanporik, pase bikaina sartu dio, aukera izan liteke Añorgak, baina ondo kornerra. Bigarren kornerra. Añorgarentzat partiduko 9. Ea Ordizi aurrera pauso bat egiten duen. Momentuz hasiera honetan ez dakit idea gutxiekin edo ikusten ditudan. Baina, bueno, partida irekia behintzat, ez dago inor nabarmen nagusi. Partida irekia da. Eta hortxe, bueno, zalaparta pixka bat ikusten dugu, area barruan.
epaia lasaitu nahian. Eta orain, irekia erdirak eta hori, kanpotik bolea bikaina, eta ze geldiketa. Ze gelditua egin duen Pituk. Eta ze geldiketa. erremate bolea Bai, polita. Erdirak eta bikaina, jaurtik eta Bueno, bikaina, momentuz eta geldiketa bikaina. Pituri esker, utxeta bat, bi gelditu egin ditu Bai. denbora gutxian. Erabaki garriak. Eta hor txikusiko Eta dugu. esan behar dugu, ez dela lehenengo atezaina Bikain erremata dute, ditu, eta baina. ze geldiketa. Ez dakit barura kanpora nora zijoan, baina geldiketa bikaina. itxurea barrura aldea zijoala. Beste korner bat, eta epaia berriro ere, lasaitzera doa giroa. Hirugarrena, Añorgarentzat, hirugarren kornerra, orain itxia aterako duela dirudi, ondo atera du buruz, Ordiziako defentsak, epa, hortxe falta, Eta txartel horia izango da, Bai, partiduko garen zenbakiari. partiduko lehenengoa. Jokalari, Kalbi hori egindako sarrera horrekatik. bueno, pitu bigarren atezain izateko, haze gustaldia ematen ari den gaur. Bai, ez dakik hori seinale ona den edo ez zainona. Horrek esan nahi du besteak gezuratu iten dirala. Bai, hori bai. Hortxe, luze jokatu, orain horraztu egin du baloi hori atezainan entzako izango da. Eguzkia gogor jotzen, Bai, gero eta gehiago somatuko da nekea, egualdi honekin. bai. Gainera oraindik ez gaude ohituta, oraindik gorputza ez da egokitu udarako berora. Eta gaur nahiko bero egiten du. Eta gaizea epela gainea. Egoizea beti zakarri biltzen da normalean, gaur ere alaxea dabil. Bainora baloia eukitzen orain, atzekaldean, luze jokatuko du honek, ez da txarra, baina ondo Ordiziako defentsa orain luze, albo sake izango da, ez dio nahi bezala eman baloi horri. 11. minutua, bigarren zati honetan, Ordiziako txainorrak bat. Hortxe, epaiaren baimenarekin hortik aterako du, Añorgak alboko sakea motzean jokatu, itzuli baloi hori, ea kontuz jokoz kanpo zen, baina behara ez, eta jaurti, beste galdiketa bat piturena, Eta Pitu baina berriro kornera. ere. Laugarren kornera, eta bueno, esan dugu lehen zatian, kornerretan garai ezela Ordizia, orain gerturatzen ari dira. Eta beste korner bat. Badirudi Lillok aldaketa. lehenengo aldaketa egingo duela. Mendizabal aurrelari aterako du. Eta orain erdirak eta irekia hortxe ez du behar bezala atera Ordiziako defentsak, beste aukera bat izan liteke hor ezkerregaletik, ea zer egiten duen. Kornerra, beste bat, bosgarrena. Ateko sake eskatzen zuen Ander Kalbillok, baina kornerra eman du. Irudipena Epaileak. hori zen, baina bueno, berak seguraski guaina bete ikusi du. Beste korner bat. Beste aukera bat. Hortxe, sekulako atera hortxe aldirak eta nahiko motz, Ugaitz Serranok buruekin ondo atera du, berriro atera irekia. du, baina berriro Añorgak baloia, berriro barrura, Baloi hori jaitsi, ez du ondo jaistea lortu, ondo defentsa Altuna orain. gazteak ondo defendatu dio, Atera, eta baina alboko alboko sakera bota du. Alboko sake izango da. Badirudi Añorga indartu hau atera dela bigarrengo zati honetan, eta Ordizi flojoxego, ea Bai, lehen zatian bezala jokatzen hasten den. Modia luze eskuine galera orain, Añorrak erdirak eta bilatuko du, ez dute paretarik egin hor. Bueno, lasai jokatzeko aukera, orain bai erdiratzeko aukera izango dute, edo jaurtitzeko baita ere, hortxe erdiratu, pixkat zabalegi joan zaio, baina baloia oraindik beraien hanketan da, hortxe aukera
Beste erdiraketa bat, ez da, justu iritsi da, baina kanpora. Gatze baloi hori behartuta iritsi da. Momentu txarrak Ordiziarentzat. Bai, Ea zelaian kokatu eta jolasten hasten deien, bestela ez dauke honek itxura ona. ba, luze, aterako du Pituk orain. Hortxe motzean aterako zuetan keinu egin du, baina luze. Orain baloia galdu du, kontuz, erasorako aukera, hoxe bisi doa. Ea, ezker galetik ateratzeko ondo defentsan orain. Alboko sakea izango da. Ordiziren alde. Ordiziarentzako. Aitor Altunak ondo defendatu du jokaldi hori. Eskerrak. Eta ja pixka bat jolasten hasten den Ordizi, baloia oso azkar galtzen bai du. Bai, ez dio irauten baloi horrek hanketan. Ea ba, orain falta Ordiziarentzako pixka bat gerturatzeko aukera, aurkariaren zelaira. Eta hortxe, luze, ez oso luze, baina, bueno, Ordiziaren hanketara baloi hori. Orain ezker galera ireki. Ere, baina luze xamar. Atezain anetzako izango da baloi hori, baloi arazori gabe. Baina izeago gorrari da. Hortxe ondo bururarekin atera baloi hori Ordiziako defentsak. Ea, orain pase ona. Ea, jarraipena ematen dioten, jabetzari ez du ireki ahal izan eta falta Ordiziaren alde. Orain Azkar atera du, harto. harto. Kalbillo jaso baloia. Ondo ireki da eskuine galera, eskuarekin ikutu zuela askatzen zuen defentsak. Pase ez da ona izan. Ea, baloi hori pixka bat. Altuna bere tokian oso ondo kokatuta eta Jokoa pixka erotuta Endatzen. dago. Orain, jokoz kanpo. etzeukan oso argi linierrak, baina azkenean altxatu egin du. Gora bera eta azkenean altxatu egin du. Ba, jokoz kanpo. Añorgarentzako baloia. Luze jokatu du. Buruz orain ondo moztu du. Pase hori, epa, kontuz. Botearekin. Orain, Horrako jokaldietan berain artean hitz egin behar dute. Bestela ez bat ez beste eta azkenean areriok eramaten du. Mendizabal irtetzeko prest, 16. zenbakiarekin, nork entzen duen. ba, aldaketa Laister izan dugu Ordiziako taldean. Eta orain falta aterako dute luze. Edo agian motz. Itxura denez luze jokatuko du. Man. Hor somatu da izearen poderioa. Bai. Orain ondo keinu. Oso pase ona Altunarentzat. Epa, atezainak ez du ondo atera. Baina Ordiziako defentsak du baloia orain. Badirudi mina hartu duela Altunak eskua altxatzen du, aldaketa eskatzen ari da. Hautsi eginda. Bai, badirudi zerbait somatu duela. Hautsi eginda. Badirudi zerbait somatu duela. Kanpora bota du Etxeberriak, ikusi du. Eta zuzenean kanpora, zerbait somatuko zuen, oinez dator, baina eskuarekin ezezkoa egiten du, ezin duela. Eta zuzenean dator bankilora. Hautsi eginda, ez du zalantzari. Belauneko kanpo aldean somatu do zerbait eta segituan konturatu da. Segituan utzi du zelaia. Eskuak burura ematen ditu, kezkatu xamar, agian aurretik eukitako zerbait Izan liteke bai. bai, zer segituan egin du eskuekin irtetzeko intentzioa. Ba, Eta Mendizabal irtengo da. zoritxarrez. Altuna beraren ordez, ez dakit intentzia hori izango ote zen, badiru dizetze Altuna... Kontu ze orain eraso aukera.
Oso ondo joan da, oso ondo joan da. Eta oraingoan bai, asmatu egin du. Oraingoan bai. Oraingoan pituk ez du aukerarik izan, ezer egiteko. Oraingoan bai. Oso ondo joan da, azkar. Eta despistean, eta lehenengo gola bezala, bat gutxigoarekin, gola. Bai, horixe, egia da. Bat gutxigoarekin, gola. Bi golak, ordizia azkarrago ibili beharra daukagu, zeren bietan berdina egin digute. Bi lesionatuak kanpon zeudela eta aldaketa baino lehen, Añorgaren bi golak. Mendizabala aterako da, aurrelaria, ez dakitu baina nola jarriko duen, honor jarriko duen erdialdean, Altunak zelaia utzita. Oraingoan ez da aukerarik izan, pituk ezer egiteko, utxeta bigarren zatiko 2. minutuan, esan bezala. Bueno, ez du errenka asko egiten Altunak, baina bera jakingo du ziurrenik zer sentitu dentzun duen movimentu egiterakoan. Esan bezala, bi golak ordizia 10 egin zenean iritsi dira. Eta jarri dute, baloia jokoan. Ea ba, aldea murrizteko borrokatu beharko dute orain. Asea, luzegi, alboko sakea. Añorgarentzat izango da. Gaizka gaztea deitu du Lillok, juvenila hau ere. Beste aldaketa bat. Justu Lillo aldaketa egitera zioanean, min hartu du. Bai, eta zagize intentzio zuen, baina aldatu behar izan du. Argi. Etzen berak nahi zuena. Eta kornerra izango da, Kalbillo atezaina presionatu eta zerbait atatu behintzat. Eta hemen dator Gaizka Lasa. Kalari gaztea indartsua. Hirugarren urteko juvenila hau ere. Beste aukera bat, orain ordiziarentzat, beste korner bat, aspaldiko partez. Ea, asmatzen duen, 8. du. Hortxe aukera ondo atera du buruz. Erdiratzeko beste aukera bat izango du, hortxe eskuine galean. Ea zerbait ateratzeko aukera duen. Barura sartu, ari hartzean dira. Hortxe beste erdiraketa bat. Luzegi eta kanpora. Luzegi. Urduritasunak egiten duena. Bai, prezipitatu egiten dira batzuetan. Eta ez da askotan ona izaten hori. Eta aldaketa segituan izango dugu. Lilloren taldean. Utxeta bi. Luze. Añorgako atezainak. Hortxe, orain buruarekin intentzioa txantxarra, baina alboko sake izango da ordiziarentzat orain. Eta orain Lillo azalpenak ematen nola kokatu. Oskarrekin hitz egiten ari da, aldaketaren batzuk egingo ditu kokapenetan. Epa, hanka desenteratxadu. Arriskutsua jokaldia, baina Añorgaren aldeko falta. Eta Añorgak ere aldaketa egingo du. Eta beste aukera bat, baloi hori area barruan jartzeko, kasu honetan Donostiako taldearentzat. Hortxe, intentzioa oso ona zen eta pasea ere bikain atera zaio. Kanpo irten da baloia, itxura hori ematen zuen, baina pitatu duen arte. Ba, beste bat emin hartu du orain. Aitor Armendariz, ikusten dugu. Arazu gari, gaurkoan. Aduktorean edo inguru horretan. Beroaren gatik izango den. Edo dagoelakoetan lehen esan duen bezala, hidratazio oso importante izaten da. Eta hartxe aldaketa. Eta horrekotan entrenamentuetan ere, entrenamentu batean edo euki zuen. Aitorrek horre zerbait, bazirudien ja ondo zegoela, baina badirudi zerbait ondo sendatu gabekoa daola hor. Aldaketa. Eta Gaizka Lasaterako da, jokalari indartsua. Eta aldaketa ere egingo du, segituan Añorgak.
17 zenbakia. Ja, borrokan orain baloi horren Ondo Galparsoro. inguruan, Ordiziak du baloia orain, ireki ezkerre galera. Serranok Xanzi aber zer egiten duen. Gaizka eskatzen baloia, baina ez du ikusi edo orain aurrera, baina ez dago inor orain. Zerbait atatzen duen. Bueno, Alboko sakea. alboko sakea izango da. Gazte hauek puntx pixka gehiago ematen dieten taldeari. Ja ba. Hortxe motzean, orain Ondo erdiratu ezake, Mendizabal, jaurtiketa, baina pixkategatik joan zaio. Ateko sakea, eta orain bai, aldaketa egingo du. Añorgak 17 zenbakia sartuko da zelaira, eta bertegune utziko duena. Ikusteko aukera dugun. 11 zenbakia iruditzen zaidela. 11 zenbakia, bai. Luze jo du baloi hori orain, Añorgako atezainak, buruz ondo baloiak etxi Ordiziak, baina bereskuratu egin du Añorga baloi hori, orain ezkerra galetik aukera du. Baloi erdira, baina Ondo atera, ez du ondo atera, kontuz, zerrematatzeko aukera du, hor pasea, ondo, eskara moztu duen pase hori. Gaizak aldamenera, ea Mendizabalek zerbait lortzen duen. Hortxe, estroput. Eta falta izan da. Eta falta, hortxe, berkamena askatu dio. Ikusten dugu, jendea partida ikusten. Beste aldean, gradatara ezin da sartu, baina Gradan jokalari jokatzen ez dutenak, eta zuzendaritzako taldekoak, bai batekoak, bai bestekoak. Covide oso zorrotza da horretan. Eta hortxe, Ordiziak aukera izan liteke, area barruan. Erdiratzeko aukera izango du. Buruz, ez da iritsi. Eta kolpea jaso duela dirudi Kalbillo lurrean. Area hartzean, erdiratu egin du ez dago inor hor. Baina ez du ezer ikusi epaileak. Eta lasaitasun osoz, Añorgako atezainak hori luze jokatuko du. Oso bezala jendea giroa aprobetxatzen, hortxe partida ikusten, errepide hartzetik. Eta orain Piturekin jokatuko du baloi hori, honek luze. Eskuratu Añorgak baloia. Orain haze aukera duen. Jokoz kanpo zegoela zirudien, ez du altxatu. Eta pitu berri ere baina. Eta bigarren gola. Eta hirugarrena. Añorgaren hirugarren gola. Ez zegoen jokoz kanpo uste dut. Badirudi ez zegoela jokoz kanpo. Nik uste ez zegoela. Ez dakit, justuan. Lehenengoan geldik eta ona egin du, baina bigarrengoan buruz sare barura bidali du. Utxe eta 3, 27 minutuan, bigarren zatian noski. Partida iluntzen ari zaio. Justua ez da oso ondo ikusten imaginan, baina hortxe buruz sartu du hirugarrena. Linierra bertan zegoen eta beak ondo ikusiko zuen. Aurrelariak egin du behintzat, atzera pauso bat, jokoz kanpotik ateratzeko. Eta badirudi lortu duela, hala ere noski, hemen ez ditugu barra bezalako teknologiak eta ezin zehatz-mehatzeakin. Hemen ez barra eta ez tabernaik. Ez dara. Eta hilabete batzuen barruan agian tabernarik ez. Ordizi orain jokoan, behintzat goltxo bat sartzeko aukera dute, pase bikaina orain eskuine galera ez dago inor. Eta jokoz kanpo, altxatu dio. Hori naiz jabetu ni behintzat, jokoz kanpo zegoenik. Bigarren zatiko ordu erdi betetzear, utxe eta 3. Eta gogoratuko dugu lehen fase honetako azken partida dugula hau, ondoren igoera fasean lehian izango dena, kasu honetan partida honetako Añorga izango da. Eta Ordiziak beste gainotzeko taldekin batera, beste fasetxo bat jokatuko dute. Josepatze pase honek egin duen Añorgak, baina jokoz kanpo zegoen. Bai, jokoz kanpo. Hori Pituk aterako du, itxura guztien arabera luze joko du.
Agian emaitza honekin da ezer jokatu gabe Ordiziek lasai hartu beharko luke, eta behintzat zerbait egiten saiatu. Saritxoren bat edo erortzen den. Ez da, tera baloi hori. Gaizka, saiatu da, baina azkenean kendu egin diote baloia. Ondo ireki doskuine galera, luze iritsi gehiago, Mendizabal, baina sake izango da. Behintzat alboko sakea Ordiziren alde. Bideratuta du, garaipena, Añorgak, utxeta 3, 15 minuturen faltan. Eta joko aldetik ere ez dirudi. Marka joa irautzeko askorik aukerarik izango duten, baina dena pasaliteke noski. Desesperazio puntu bat Ordiziko jokalariak. Beste aukeratxo bat hor, Añorgarentzako baloia area barrura bidaltzeko, auskalo, zer egingo duten, agian motzean jokatuko dute. Ba ez, luze, bueno, lehen berdin egin dute, orain guanetzaio batera, orain Ordiziak aurrera, baina ez da Añor, orain erreskuratu. Ezak oso pase polita Oskarri, eagoain zerbait lortzen duten. Hortxe, bidoaz, ondo sartu dozkorrekea gaizka, iristen den, luze xamar iritsi bai, baina... Ez da Añor erdian, ez da Añor, intentzia bai zen ona, baina bueno, orain dikan hor gaude, Galparsorok zer egiten duen. Pasea ondo bilatu du bien tartean, hortxe ari hartzera kontuz, kendu egin dio baloi hori eta aukera pikutera. Eta orain, beste bat, eskerrak maloztu duen baloi hori, beste aukera garbiat izango baitzuen bestela. Eta protestan ari gire bitartean, beraiek Ugaitz azkarre onda eskerrak. Bestela bazet horren bakarri berriro ere. Bai, hor konzentrazio galdu dute. Konzentrazio falta hor ikusten da askoetan. Eta beste aldaketa bat egingo du kasu honetan, Añorgak. 14 zenbakia berdegunera aterako da. Hortxe baloia jokoan jarri du Ordiziak. Ea, saritxoren bat, gol bat bintzat lortzeko aukera duten. Pitu baloia orain. Honek motzean bilatu nahi du, baina luze jokatu beharko du. Mendizabale, eta gaizka biak batea, hitzegin egin behar dute, hitzegin betikoa esaten duguna. Komunikazio falta. Orain pitu iritsiko da. Baina alboko sakera botako du, ez babestu egingo du baloi hori, ondo. Ateko sakea zen eta utzi egin du, ondo egin da. Eta aldaketa, orain. 14 zenbakia berdegunera, Añorgako 14 zenbakia. Eta aterako dena, ikusteko aukerari dugun. 9. zenbakia uste dela, golegila izan da gainera. Bai, 9 zenbakia. Pituk jarriko du, baloia luze, orain motzean jokatzeko ez dago arrazoi handirik. Luze baloia, ondo buruz orain Añorgako defentsa. Berriro ere atzeratu. Atzetik jokatzen hasten gara, poliki-poliki, behintzet. Emaitzak ez du ezer konponduko. Eta behintzat futbola praktikan jarri. Baina pase txarra orain. Bereskuratu baloi hori Ordiziak. Etxeberriak ezagin nola atera zaien hori, baino pase oso na Oskarri. Jare hartzean zer egiten duen. Hortxe baloia atzera, horti dezake, ez pasea bilatu du. Pase oso na, Mendizabal. Baina Atezaina abantai osoa zuen hor. Argibili da eta jokaldi eta intentzio ez da txarra izan. Eta bain noski, demora galtzeko presarik ez du. Zagit kolpea handia jaso duen, baina ez dut uste, baina normala, utxeta 3 irabazten. Demora pixka bat galtzeko askotan. Luze jokatu orain. Ordiziak baloi hori ateratzen duen, aukera txon bat izaten duten, atzen jokatuko du orain, honek ere berriro ere atzera egingo du.
ez du buelta emateko aukerarik izan. Eskuina galetik orain Ordizia erasoaren bila. Ea ba, erdiratu. Oskar berriro ere hor, aber gaur sorta duen. Jaurti eta gola, behintzat. Eta gola. Saritxo bat iritsi zaie. Oskar Eroskinen gola. Hortze bilen bila eta azkenean lortu du. 1-3. Badirudi beste juvenil bat aterako da Lillo Garkonetan, Odei Peñalber. Jokalari erdialden jokatzen duena, hemen dugu errepikapena. Altunak luze. Honek erdiratu egin du. Kalbillo Ganderrek ikusi du erdiraketa egin du, eta Oskarrek baloia geltu, giratu, eta oso gol polita. Eskuizutoinaren ondotik. Azkenean iritsi da, bintzat saritxo bat, 8 korner eta hainbeste. Gaur zaitxamarra ikuste den, baina izan du ditugu horrela galtzen jun eta azkenean empatea lortuta gaur gehiago izango litzake. Ikusi ditugu, hementxe bertan, segulako. Bintzat, intentzioa badu, iritsi eginda Kalbillo eta kanpora. Hori da ona, ez da baloi bakar bat ere utzi behar inoiz. Zorte pixka batekin atea aldea jun izan balitz. Partiduko gola izango litzeke. 1-3, 35. minutuan, bigarren zatian, 10 minutu 45. ere iristeko. Eta, bueno, Ordiziak kasualitatez beste bat sartuko baldu, horte presioa sartuko lioke. Añorgari pixka bat, eta, partidak bere pixka bat bisitasuna berreskuratuko luke. Baina horretarako noski sartu egin behar, eta horrein Añorgak du baloiaren jabetza. Ez du presarik, atzera jokatzen du, Ordizi dena atzean zegoen zai. Luze ezker galera, hortxe bikainez buruz. Ateko sake izango da, Pituk eskatzen du baloia, jokatu egin nahi dute. Segituan atera du, eta 14 emakerekin Odei Peñalber aterako da. Horrek ematen du postasuna, juvenilak, 3. urteko juvenilak ikustea, eta horrek esan nahi du urrengo denboraldiari begira, badagoela jokalari prest, jolasteko. Hortxe orain, hori atezainarentzako izango da, araz hori gabe. Arrobia bertan dugu Ordizian, momentu honetan 3 jokanari juvenil ditugu zelaian, eta laugarren eiktetzera doa, ez dakiguna da zeinekatik aldatuko duen, baina horrelako partidon beste zereginik ez dagoenean, frogak egitea gaizki ez, horrelako jokalariekin. Alboko sake orain Añorgarentzat, buruz ez du baloi hori jeistea lortu, eta Ordiziarentzako izango da. Aldaketa lehenago. Asier Sanz kenduko du, eta bere ordez Odei Peñalber irtengo da. Esan bezala beste gazte bat berdegunera. 3. urteko juvenila. Gaizka aldatuko do lateralera, hemen jarriko du ezkerrean. Ez da bere postu naturalena, baina Odeiek goien jokatzen du hobeto. Eta hortxe luze atera du falta hori. Eta falta egin duena. Eta beste falta bat horren kasunetan Añorgarentzako. Ez dakit Oskar ez duten izan, bai. Oskar Erauskin kapitaina. Ja, nekea somatzen hasi zaie, eta elitzeke bate arraro izango arazo muskularrekin hastei jokalariak egiten duen beroarekin. Joko ritmoa jaitsi da bintzat. Luze jokatu orain Ordiziak aukera, ez Ordiziak ez, barkatu Añorgak, hortxe are hartzean da. Pasa bikaina zen, eskerrak moztu duen baloi hori, orain kontrara esako aukera izan diteke, hortxe fresko, orain berdegunera sartuta. Ordiziko gaztea, ez du asmatu pase horretan. Intentzia hona zuen, baina eta Ordiziak ez Añorgak atzean jokatu du, presari gabe, 1-3, ez dute inolako presarik. Horrelari eguain, nekatu beharra. Baloia preskaratu nahian. Baloia ukitzen atzera berriro ere, honek luze. Eta izan daiteke hori. Hor baloi hona sartu dio, aurlariak ondo ereskuratu du baloi hori, kontuz, zer ematea, gora. Eta hortxe, Rubirako 3 puntu izango lirateke, baina ez du balio. Kasu honetan futbolean beraxeko, bota beharko luke. Pituk luze.
Ez dira, ulertu berriro ere komunikazio Berriro ere falta. komunikazio falta, nik ezagita ordizian ze pasatzen den azken lehonetan horretan, norbaitek saltatzen duen eskatu egin behar du. Bai, agian nekea eta jokalari, zoiko jokalariak, eta bueno, ez dakit, hori landu beharreko gauza da, komunikazioa, noski, elkarren artean ulertzen ez bagara, ba, bueno, zaila izango Intentzia ona zuen Gorka Etxeberriak, baina luze xamar joan zaio. Liu ikusten dugu jokalari aginduak ematen, baina gaur lasai ikusten dugu. Ja dagoeneko ez dauka zereginik eta hori da. Gauzak zuzentzen agian gaztetxoenei ere laguntzen, pixka bat, irakusten, partidua entrenamentu gisa aprobetxatu nahian edo. hori da. Eta hortxe beste erasoak aukera bat, baina ez dakit Eskuarekin eman omen du. Bai. 40 minutuan sartu berri gara, 5 minutu, bigarren zatia amaitzeko, luzapen askorik ere ez da. Pare bat minutu agian aldaketengatik. Bat eta 3 markagailuan orain falta, Ordiziak luze jokatuko duena. Hala ere, Ordizik ez du etxitzen, eta bigarren batein intentzia ona zuen hartok, baina ez dira ulertu. Orainea ez dugun arazo fisikoan dirik ikusten, hori izango litzateke onena. Gaurko honetan 3 lesionatu ditugu, eta nik uste dut horrekin nahiko deula. Bai. Gainera lehen zatian izan ditugu bi. Falta egin du Kalbillok impotentzia, baloia berea zuela uste zuen, baina galdu eta Bañorga lasaitasun osoz, baloi hori jokoan jarri du. Orain luze, ezker galera ireki du, baina ez dago inor hor. Hala ere kontu zeharri beli beharra du. Eta alboko sake izango da Ordiziarentzat, kasu honetan, Bañorgako defentsari eman dio hankan. Honetan aldatuko du, hemen du tokia, baloia jokatzeko. Ireki, ezker galera, orain luze jokatu beharra du. Zero bilatu. Ez dago askorako Goitzek luze jokatuko du, ea gaiz Mendizabal iristen denez, nomoztu du, baloia jetxi, atzera, eskuina galera ireki erdira. ondo zabaldu odeiek, Bilatu dezake. hortik etorri da aurreko gola, Are hartzean, erdiratzeko aukera duen, ondo tapatu dio defentsak, berreskuratu baloi hori, orain atzetik erdiratu. ondo odeiek, eta falta pitatu dio, kasu honetan area Bañorgaren- txikian zegoen, atezaina eta atezaina ezin da ikutu. Ez dakiz eztabaidan ari diren Oskar eta atezaina, ez dut uste momentua denik guain horrelakoetako. Baina bueno, intentzioa bazuten, bi pase horiek. Ba, luze jokatuko du Bañorgako atezainak, 22 minutu, 3 eta luzapena partida amaitzeko. Alboko sakea kanpoko taldearentzat. Hortxe, orain Ordiziak buruz baina gaizki aurkariari eman dio, jaurtik eta pituk, bigarren bidemoratan hartu du baloi hori. Karratera du motzean, Kontuz orain kontrol hori ondo jetxi du, piturekin jokatu berriro ere, honek motzean, hartok jasoko du baloia, orain Bañorga batzean sartuta da. dira, Odei Peñalberri, negoetatuta luze, Luze, bakarri ona, dago Baxeri, Galparsoro hor ere, eskuina hor galera. tartetxoa badagoela badirudi. Hortxe, bigarrez utoina bakarri da, ez du aukerarik izan. Orain buruz, ondo luzatu baloi hori Bañorgako jokalariak, defentsak. Erasoa moztu, orain Ordizia baloiarekin. Atzera egin beharko du, ez, bilatu du Ondo tartea. Odeiek, intentzioa zen txarra, baina hor doa Mendizabal, Eta luze, puntuz. ezin izan du garaiz frenatu. Eta orain Bañorgarentzako aukera, ezker galetik, baina nik uste lasai hartuko duela. Hauek nahiago dute, demorak aurrera egitea. Baloia galtzea baino. Orain atzera jokatuko du, presari gabe. Agian Honek ere. denentzako mesede, partido amaitzea. Bai, nik uste. Ezer Bueno, gutxi orain luze, egin baina- dezake Ordiziak dagoeneko, baina bueno.
Ea azkeneko aukera duen. Luze aterako du. Bitu luze aterako du noski. Ez zaio oso ondo atera, baina ez zen txarra. Etxe egingo du Kalbillok. Hortxe aukera izan liteke, pasea etzen txarra baina. Hemen ezkerreta zuen, gaizka ez du ikusi. Ez dira ulertu eta orain atezaina. Baina, bueno, azkeneko minutura arte saiak eran. Segundu gutxi falta dira eta luzapentxo bat ere izango dugu, baina ez dut uste asko luzatuko duenik. Partida nahiko erabakita dago, 1-3. Eta Añorga orain beste eraso baten bila. Hortxe bikain ikusi dio, pasa sartu da beste aukera bat. Eta Jokoz kanpo. Jokoz kanpo ez daude oso ados, Añorgakoak. Nahiko justua zen. Egia zen. Nei ere oso justua iruditu zait. Ez dakit errepikapenean ikusteko aukera izango dugun. Bitartean baloia jarri du jokoan, Ordiziak. Gaizkak Artori, Artok zer egiten duen, luze jokatuko du. Oskar eskatzen ari da, eta baita jaso ere. Ea zerbait ateratzen duen hortikan. Erdiratzen duen. Erdira eta ez da Kalbillo iritsi, baina kornerra izango da. Partida amaitzeko. Azkeneko jokaldi izan daiteke hau edo azkenetakoa? Azkenetakoa nik uste, baina bai, beste partida amaitzeko beste korner bat. Harritzekoa. Ordiziaren txako, azkeneko honetan bizat asmatzen duen. Besterik ez badu, noski. Hortxe motzean, Bartzelonak egiten duen bezala. Horaz, Bizkarrekin ikutu du Altunak eta ia harrapatu du atezaina despistatu da, baina... Barurazioa lausten nuenik. Bai, nik ere... Uste baina... Indar gutxi horrekin jo dio, nik uste nuen barurazioa ala baloi hori. Ez dakigu zenbat luzatuko duen pailak, ez liteke bat ere gaizki egongo nonbaiten adiraztea edo. Bai... Baina ez dut uste, bueno, aldaketak egon dira eta horrek igual agian pixka luzatuko du 3-4 minutu agian. Bai, 3 minutu edo, nik uste, bat pasako zen dagoeneko, 2 inguru geratuko dira. Moztu, hor presio egiten. Presio altua orain azken minutu hauetan, azken segundu hauetan, Ordiziako jokalarien partetik, istutzen, azken izerdiak botatzen, kontuz orain aukera Añorgarentzat honeko lan nahi du, hone laugarrena nahi du, bera bakarrik, sukalderaino doa, baina... Eta kornerra, azkeneko momentuan ikutu du Gaitz Serranok. Azken aukera izango dago, seguraski, azken kornerra. Eta, bueno, azte partida ikusi dugun. Erlojuari begira dago epailea. Eta nik uste denak ari direla partida bukatzeko desiatzen. Bai Añorgakoak eta bai Ordizikoak. Partida bukatuko zaigu korner batekin, harritzekoa. Bai, gaurkoan korneran partido izan dela esango duke. Segurako korner pila izan ditugu, alde batetik eta bestetik. Hortxe azkena, erdiratu, ondo buruz atera du baloi hori. Retxazea Añorgarentzako, baina ez dute aprobetxatzen jakin. Artok eraman du baloia, kontraerasoa, 3-3 daude. Partidako azkena. Ondo irten da. Ez dago inor, baina ez dago inor. Altxatu egin dio Jokoz kanpoa. Dudak ditut nik ere, baina, bueno, beak ikusiko zuen hobeto. Itxaron egin du, baina... Bai, ez dakit. Oso zailek dira jokaldi hauek. Beak hobeto ikusten du, dagoen tokitik, beraz, ezin ezer esan. Orain, seguraski atezainak luze joko du, eta hementxe seguraski amaituko dela. Bukatu da. Hortxe. Amaitu da partida. Ordiziak bat eta Añorgak 3. Dagoeneko amaitu da lehen fasea, honekin amaitutzat demoraldia ez, baina bintzat lan faseago eman daiteke. Orain Añorga igoera faserako leian ibiliko da. Eta Ordizia bestetik, gainontzeko taldekin batera beste fasetxo bat jokatuko dute. Bai, kopako fasea deitzen dena. Hori da. Bintzat. Okerrezpanago borondatezko txapelketa da, eta agian talde batzuek ez ezkoa igual emango dute, egoera dagoen moduan egon da, eta ez dakigu zer gertatuko den. Aukera bintzat izango dute lehiatzen jarraitzeko, demoraldi amaitu bitartean, baina Añorgak igoera fasean izango da. Lehen fasea amaituta beraz, lanak eginda. Jokalariak txaloka. Eta esan bezala, Ordiziak bat, eta Añorgak 3. Ez da, demoraldia
lehen fasea amaitzeko modurik onena izan, baina eta hortxe, horrein errepikapen batzuk ikusiko ditugu, hortxe Añorgaren gola. Hori... Bigarren golak horri kanalde egin duen hori. Bai. Horren aurretik, galdik eta ederrak egin ditu pitu, baina denak ezin jokalari ditu. berdinenak iruditzen zait, behatziak sartu ditula lehenengo bi golak. Eta hori, hirugarrena izango dugu. Bai, hau hirugarrena. Oraindik dudak dauzkatnik. Hau galditu egin du, eta ondoren buruz. Bai. Baina nondik irten den ere duda dauzkat, imagin hontan ez ote zegoen jogoz kanpo, baina bueno. Eta hemen iritsi da, gola. Ordiziaren saritxoa, Altunak luze labait esatearren. aldamentik bota du. Kalbillok galparsor hori, honek erdiraketa eta Oskarrek gelditu, giratu eta zuzenean sarera. Eta hori izan da, bat eta hirukoa, ondoren beste susto bat ere emateko aukera izan du, hori Purdiz jo diona. Baina ez du lortu. Partida amaituta, esan bezala, lehen fasea amaituta. Añorgak 3 eta Ordiziak bat, honekin agurtuko gara. Datorren astean izango gara hemen, kontu gehiagorekin. Bitarten ondo segia, Aitor zuri ere mila esker, gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta horixe, besterik gabe, asteburu ona pasa, aprobetxatu gaurko giroa, bihar euria dator eta alduzuen egin. Besterik gabe, ondo izan, gero arte. Aio. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Aupa!